Zeresana ematen jarraitzen du Irulegiko Eskua. Arantzadiko filologoek hamarkadak zeramatzaten Burdinaroko baskoiek idazketa sistemaren bat zutela pentsatzen, baina susmoa besterik ez zen. Orain, aurkikuntza honekin hipotesi hori egiaztatzeko aurrera pauso sendoa eman dute. Arantzadi Zientzia Elkarteko arkeologoek baskoien hizkuntzan idatzitako duela 2100 urteko brontzezko xafla bat aurkitu dute Irulegin, Burdinaroko herriska baten aztarnategian. Testu hori, gaur egungo euskararen aurrekaria den idazkirik zaharrena litzateke. Kaixo guztioi, eguerdion, ongi etorriak gurean gaur magazinera. Azaroak 15 ditu gaur, asteartea da. Irulegiko Eskua aurkitu zuteneko induzketa lanen xehetasunak eman dituzte hainbat ikerlarik. Argi dagoena da, orain arte izaniko teoria asko dudan jartzeko modukoa dela Irulegiko Eskua. Edozein aztarnategi arkeologiko hasiera batean geologiak baldintzatzen duen prozesuei buruz sortzen da, edo preserbatzen da, edo eraldatzen da. Eraso testuinguru bat erakusten duen aparteko aztarnategi bat edukitzeak ekartzen digu aparteko pieza bat agertu izana. Zeramikak induzten hasi ondoren, aterazan dere bapatean, olako brontzezko pieza zati bat. Lo que se apreció era una serie de líneas y entre esas líneas una serie de rayas que marcaban una escritura. Al ver que las marcas de las uñas estaban a este lado, se trataba de una mano derecha. La pieza de Irulegui viene a ratificar que efectivamente los vascones escribieron su lengua y que la escribieron utilizando un sistema gráfico que además fue una adaptación propia de un sistema importado. Se puede relacionar, por lo menos en primera instancia, con vasco-solioneco, pues la última sílaba Q podría leerse también como gu. Bueno, si leemos como Q es precisamente porque en este caso lo relacionamos con un elemento vasco donde sabemos que es co. Por lo tanto, es un texto, es la maravilla que es un texto de ese mundo. Ikusten duzu, Irulegiko Eskua ez da edonolako aurkikuntza izan eta hori erakusten dute ere hark egindako erreakzioek. Dozenaka izan dira aurkikuntza jakinez eta posez jaso dutenak eta tartean Hego Euskal Herriko hainbat ordezkari politiko. Maria Txibite Nafarroako lehendakaria izan da aurkikuntzari buruz hitz egiten lehenengoa. La mano de Irulegui es un hito histórico de primer orden, es un salto como pocos en el conocimiento que hasta ahora teníamos de nuestra historia y de nuestra cultura. Matín lo ha dicho, estamos viendo de primera mano cuáles eran los usos y las costumbres de algo que hasta ahora había permanecido intacto. Eusko Jaurlaritzaren aldetik Bingen Zupiria bozeramaileak hitz egin du aurkikuntzaren garrantzia azpimarratzeaz gain, esan du zeresana emango duela eta historikoki zenbait atal berrikusaraziko direla historialariei. Gai hau ez genuke dena den eztabaida politikorako erabili beharko adierazi du. Irulegik garrantzi berezia hartuko duela aurreikusi du Zupiriak. Dut importante dela azpimarratzea zientzia gertakizun baten aurrean gaudela. Eta beraz, uste dut hitz egiten utzi beharko geniekela zientzialariei eta ez genukela gai hau eztabaida politiko batean bihurtu beharko. Ekonomia gaiei helduta urte arteko KPIak behera egiten jarraitzen du uztailean goia jo ostean. Irailetik urrira arteko tasa 1,6 puntu jaitsi da Euskal Autonomia Erkidegoan eta 1,4 puntu ostera Nafarroan. Inflazioak uztailean jo zuen goia, urte arteko tasa 10,5 eta 11,4an kokatu baitzen, urren Euskal Autonomia Erkidegoan eta Nafarroan irailean 8,5koa eta 9,8koa zen urte arteko tasa eta Nafarroan hortaz 1,6 puntu eta 1,4 puntu egin du behera azken datuen arabera. Eta Bizkaiko metalgintzako lan gatazkaren korapiloa askatzeko beste aukera bat dute gaurkoan. Berriro ere bilduko dira sindikatuak
eta FEBEN patronala. Grebaren atarian eta aurriko inflazioaren datuak mahai gainean joango dira negoziazio mahaira sindikatuak. Soldatak KPIaren arabera igotzea da euren marra gorria. Hala azaldu dute Mikel Etxebarria, elako industria arduradunak, Unai Orbegozo, Komisiones Obreraseko industria prentza arduradunak, eta Iratxe Azkue, Labeko industriako bozeramaileak urren ez urren. Posten gara, orain adibidez, 5 egun jarraian egitea greba, eta gero ikusi beharko da. Patronalak 5 egun greba horiek egiten badira, eta ez bada akordiorik, uste dugu, gehiagora joan beharko ginezela, greba mugabearen posibilitatea hor egon da ere. Ikusi beharko dugu mailan zer gertatzen den, baina gure ustetan patronalak ez du aukera gehiago pasatzen utzi behar. Zenbat eta denbora gehiago pasatzen utzi, orduan eta zailago izango da akordioa. KPIa jaisten ari da, precisamente elektrizitatea eta gaza jaisten ari delako, baina kontra, janaria gora eta gora doa. Orduan, langileentzat kosteak gorantza doaz eta enpresarentzat behintzat berantza. Orduan ez dakit ja, aitzakiak behingoz uste dugu bukatu behar direla. Gaur beste bilera bat metalgintzako sektore horretan, Bizkaiakoan beraz, eta gainera azaroaren 28-tik abenduaren 2 bitartean deituta dagoen greba mantentzen dute, eta ELA sindikatuak ere bat egitea erabaki du. Gaiz aldatuta, Siemens Gamezak aurreratu du langile gehiago kaleratzea aztertuko duela, iragarri du litekena dela erosteko eskaintza publikoan beste doikuntza bat egitea, eta langileak gogaituta daude mehatxuekin eta mobilizatzeko prestere. Puy Remirez delako Industria Federazioko kidea. Eta lotxagarria da ere, prentsa bitartez jakin behar izana, enpresak kaleratze gehiago egiteari atea ez diola izten. Hori alde batetik. Eta bestalde, orain arte esan dugun bezala, plantilla bezala eskatzen duguna da, egonkortasuna eta etorkizunerako plan industrial sendoa, eta plantillak argi utzi zigun ikusten duela mobilizatzeko unea dela. Oraindik ez dugu zehaztu noiz, baina seguruenik datorren astetik aurrera mobilizazioari ekingo diogu. Eta Arabako lurralde auzitegiak absolbitu egin du Tubacexeko langile bat, LAB sindikatuak ohar baten bidez jakinarazi duenez. Amurrioko epaitegi batean inputatutako beste lankide batzuekiko elkartasun elkarretaratze batean atxilotu zuen ertzaintzak, erresistentzia eta agintaritzaren aurkako atentatua leporatuta. Azaroaren 7 epaitu zuten Gasteizen Aintzane Mendia Tubacexeko langilea 2021ko kaleratzeen aurkako protestengatik auzipetuta. 15 hilabeteko espetxe zigorra ezarri nahi zioten, agintaritzaren kontrako atentatua leporatu zioten eta ertzain bati ukabilkada bularrean ematea egozten zioten. Aste horren amaieran LAB sindikatuak iragarri zuen Mendia absolbitu egin zutela. Epaiketaren egunean Tubacexeko langileak eta salatutako langileen plataformako kideak Gasteizko epaitegien aurrean bildu ziren. Izan ere, salatu zuten kriminalizazio estrategia bat dela Tubacexeko greban aktiboki parte hartu zuten eta euren lanpostuak defendatzeko eskubidea erabilin zutenak zapaltzeko. Era berean, estrategia horretan Lakuako gobernuak duen lankidetza estua ere salatu zuten. Eusko Jaurlaritzaren arduragabekeria eta baita ere jarrera salatu nahi dugu. Zergatik orain Eusko Jaurlaritzak edo Arantzea Tapiak ez dira agertzen publikoki Tubacexek bere garaian esan zituen gezurrak salatzeko. Amurrioko epaitegien aurrean egin zen elkarretaratzean identifikatu zuten Mendia, 2021ko ekainaren 17an hain zuzen ere. Egun horretan, Tubacexeko 3 langilek deklaratu zuten martxoan antolatutako piketean parte hartzeagatik eta ertzaintza babesa erakustera elkartu zen jendearen kontra oldartu zen. Eta Globoren banatzaileak soldatapekoak direla ebatzi du Iruñeko epaitegi batek. Globok gizarte segurantzako erregimen orokorreko kotizazioak ordaindu beharko dizkie. Dena den epaia ez da irmoa oraindik. Globok errekurtsoa aurkez dezake eta olako beste salaketetan bide hori hartu ohi duenez, litekeena da errekurtsoa ere jartzea.
Eta Mondragon korporazioak urteroko batzarra egiten ari da gaur, Ulmaren eta Oronaren balizko irteerek baldintzatuta. Kooperatibak korporaziora biltzeko onartze prozesua izango dute izpide eta Inigo Uzin, Mondragon korporazioko presidenteak adierazpenak egingo ditu gero. Eta lehen aldiz, auziaren inguruan mintzatuko da. Bazkidei korporazioan geratzeko deia egingo omen die eta etekin gehiago aterako dutela argudiatuta. Gaiz aldatuko dugu eta azterketak euskaraz egiteko eskubidaz arituko gara, izan ere hori bera aldarrikatu zuten atzokoan Bordelen, Seaskako 1000 ikasle inguruk egin dute protesta, basoko azterketetan izena emateko azken egunean, izan ere Frantziako gobernuak ez dio erantzun oraindik Seaskari. Hogeita bat mendean ikaslei ezaielako ahalbidetzen austerketak berezko hizkuntzan egitea. Alegia, ikaskuntza prozesua euskaraz berezko hizkuntzan egin ostean, ezin dituzte beraien jakintzak egiaztatu ikasi duten hizkuntzan. Azterketak euskaraz! Azterketak euskaraz! Hor gira erantzun bat lortzeko, Papendiai ministroak hitz eman zuen erantzun bat epe labur batean, 2 hilabete pasa dira eta ez du deus egan, beraz gu hasten gira mobilizatzen, espero dugu azkipite erantzuen duela, baina ez duen erantzuten eta ez duen bai erantzuten, guk mobilizazioak segituko ditu. Azterketak eskolaz nahi ditugu, eta ez urrengo urtean, orain nahi ditugu. Gure eskubidea baita! Ezkira hemen makurtzen, bojokan segiko dugu, ezkaituzue beldurtzen. Bojokan segiko dugu, ezkaituzue beldurtzen. Gure indarra ez baita, kilometrotan neurtzen. Irudi biziki politak atera ditugu eta hortaz arrogira, gure ikasleetaz biziki arrogira. Hain zuzen ere, 2 hilabete igaro dira Euskal Hautetsi osaturiko delegazioak hitzonak jaso zituela Hezkuntza Ministerioko ordezkarien ahotik Parisen, baina geroztik brebet eta baso azterketen gainean inolako berririk ez du jaso Seaskak. Peio Jora Juria daukagu pantaiaren bestalbuan, Seaskako lehendakaria da bera, eguerdion? Eguerdion. Bueno, atzokoan protesta egin zenuten Bordelen, irudiak ikusi berri ditugu, hautatutako eguna eta tokia ez dira kasualitatea izan. Ez, eguna berezia zen. Basoan izena emateko azken eguna genuen atzo. Beraz, atzo gure 125 ikasleek, basoa aurkeztuko duten 125 ikasleek, izena emana dute, basoaren datak finkatuak ditugu, gaiak finkatuak dira, baina gelditzen da, dilingo galdera bat, 6 hizkuntzetan egiten ahalko diren azterketa horiek. Horregatek data hori markatu nahi ginen. Eta lekua berezia da ere, giza eskubideen plaza baita hor. Eta nahi ginen horretarazi. Hizkuntza eskubidea, gutiengoen eskubideak, giza eskubideen barne direla, eta onartezina dela. Olako jarrera batukaitea eta oinarrizko eskubideak ukatzea ikasleai. Salatu duzuenez berririk ez duzu, Hezkuntza Ministeriotik hitzeman zuten berriak izango zenituztela, hau da, erantzun bat jasoko zenutela, zer ari da gertatzen? Hor, badakigu, azken urtean eta azken hilabeteetan, argumentazio guziak hautsi ditugu. Pedagogia mailan, badakigu arrazoin dugula, antolaketa mailan, zailtasunik ez dago, lege mailan, posible da, juridikoki dena egingarri da, ez dute gehiago aitzakirik. Hor, iduri izan zaigu, jokatu nahi duten azken karta, da erabakiak gibelatzea urte bat edo 2 irabazteko guri baimen hori eman gabe. Eta guk ez dugu utziko, denbora hori pasatzen, behar ditugu erantzunak orai, ikasle guzi horiek hor dantzan eta kantuz eta ditu direnak atzo plaza gain hortan hor,
denek baituzte azterketak aurten. Brebeta eta basoen artean baitugu 400 ikasle urtea abiatu dutenak, ikastenak direnak euskaraz, eta ez dakitenak azterketak nola pasako diren. Atzokoa bezalako mobilizazio gehiago ikusten dituzue orduan, zein bide hartuko duzue hemendik aurrera? Hori ikusiko, urratsez urrats, hori lehen deialdi bat zen, goitarazteko erantzunak behar ditugula eta gu hor gilela, plaza gainean, baina ondoko asteetan ez bani bada deus mugitzen, mobilizazioak segituko ditugu, eta badakigu, bai ikasleak, bai burasoak, bai irakasleak, bai hezkuntza komitate osoa, hortaz, jabetua gilela eta ez dugula hori borroka hori utziko. Beraz, urratsez urrats, asmatuko ditugu forma berriak, erantzuna ukan arte eta Parise iratzari arte, guk karrikan txeketuko dugu. Mezu horrekin gelituko gara, Pello Jora Juria, ezkerrik asko gurean izategatik. Mila esker zuei. Eta gai aldatuta, Espainiako espetxe erakundeek eta Eusko Jaurlaritzako Justizia Sailak beste 7 euskal preso Euskal Herriratzea onartu dute. Joateko bide, ez aldun posible, joan dena hitzultzerik libre. Bide, oinazpiko bide, ez aldo posible, izaterik zenbait eskubide. Erantzun ezan bide, zeinguna nora bide. Erantzun ezak bide, noiz helduko aiz libre, etxera libre. Ildo honetatik Sare Herritarrak urtarrilaren 7an Bilbon deitu duten manifestazioa aurkeztu du gaur goizean. Bilboko kaleak betetzeko deia egin du Sarek, bizikidetza lortzeko itxaropena eta euskal presoei zein haien familiei eragiten dieten giza eskubideen errespetuaren exigentzia kalera eramateko. Urtarrilaren 7an goizean gainera, beste urte batzuetan egin bezala, ekitaldi garrantzitsua egingo dute Euskalduna jauregian. Bertan, hainbat alderdi politiko, sindikal eta gizarte erakunde gonbidatuko dituzte. Duintasuna, bizikidetza lortzeko itxaropena eta euskal presoei zein haien familiei eragiten dieten giza eskubideen errespetuaren exigentzia eramango dugu ozen kaleetara. Bilbo, beste behin ere, gure helburuak lortzeko falta zaigun bidea aldarrikatzeko momentu indartsua izango da. Aurten, manifestazio bakar bat izango da Bilbon. Horregatik gaude hemen, Sare eta bakegileak zuen aurrean. Orain da garaia, orain. Asko baitira lortu gabe dauden helburuak eta horien konponbidea euskal gehiengo politiko eta sindikalen bultzadaren esku dago, baina baita funtzean jendartearen mobilizazioaren menpe. Eta nazioartean Joe Biden Ameriketako Estatu Batuetako presidentea eta Xi Jinping Txinakoa aurrez aurre aurrenekoz batzartu ziren gobernuburu gisa atzo Indonesian han G20koen goi bilera hasi bezperan. Afera komertzialak eta geopolitikoak medio gaiztatuta daude bi herrialdeen arteko harremanak, azken hamarkadotan inoiz egon ez diren puntu batean. Bilera ez zen baliagarria izan bi potentzien arteko harremana onbideratzeko, baina atzera pausorik ere ez zuten eman. Izan ere, naiz eta jarraitzen duten desadostasunak edukitzen, bi herrialdeen arteko erlazioa egonkortzeko prest agertu ziren. G20koen taldea osatzen duten herrialdeek urteroko goi bilera egiten ari dira gaur eta bihar Indonesian, Balin, eta batzarraren agenda auzi ekonomikoek zeharkatuko dute. Hala nola, bizitzaren kostuak, zorraren kristiak eta Ukrainako gerrak eta COVID-19 eragindako pandemiaren atzeratutako eraginek elikagaien zein energiaren prezioan bultzatutako gorakadak.
Eta Egipton COP27 goi bilera egiten ari diren bitartean, klima larrialdiaren ondorioak gurean ere nabariak dira. Gipuzkoan esaterako, Pasaiako badiak uholdeak izan dezake itsasoaren mailaren gogorakadaren ondorioz, geroz eta ohikoagoak izango diren uholdeak. Mendea mailerarako ura 50 zentimetro eta 2 metro arte igo daitekela ohartarazi dute adituek. 21. mendean aurrera egin ahala, klima aldaketaren ondorioek eragina izango dute itsasoaren batez besteko mailaren igoeran, eta horrek kalteak sortuko ditu inguruko herritarrengan. Ildo horretan Gipuzkoako Foru Aldundiak Pasaiako udalaren eskutik klima larrialdiak bertan eragindako kalteberatasunari buruzko azterketaren berri eman du. Ebaluazio txosten horrek Pasaiako badian izan daitezken arrisku proiekzioak eta balizko eraginak biltzen ditu. Ondorioek adierazten dute mende honen bigarren erdian uholdeak jasateko arrisku handia dagoela Pasai Antxo, Herrera eta San Pedron eta Donibaneko zati batean. Halaber aurreikuspenik txarrenen arabera portu ere urpean geratuko litzateke. Gipuzkoako itsasoaren eta kostaldearen behatokiaren fokus txostenak adierazten duenez, Bizkaiko golkoko itsasoaren batez besteko maila 1,7 eta 3,4 zentimetro hartan igotzen ari da hamarkada bakoitzeko 90ko hamarkadatik. Pasaiari dagokionez asmatu enpresak egindako txostenak aurreikusten du 2100 urterako ur maila 50 zentimetro eta 2 metro hartan igoko dela. Ondorio horietara iristeko azterlanak hainbat faktore analizatu ditu. Uraren temperatura, olatuen aldaketa edo gizakiak ibai eta itsasertzeetan duen eragina. Aurrera begira izan dezakegun arazoaren aurren zein neurri hartu beharko litzateke. Horretarako lanean ari dira Gipuzkoako Aldundia eta Pasaiako udala. Proposamenetako bada horma perimetral bat eraikitzea, funtzio bikoitzarekin. Ura Pasai Antxonen sartzea eta Molino errekastoa bideratzea. Portuaren barneko eremua eta aldameneko herriak babestiko 10 kilometroko horma bat eraiki beharko litzateke, perimetroko babes dikeekin. Neurri zuzentzaien artean ere aurre ikusten da badiara sartzeko eta irteteko itsasartean esklusa bat eraikitzeko aukera, portuaren barneko hormaia erregulatzeko. Bestalde, Enobusa azaroaren 26tik aurrera itzuliko da errepidera. Enobusa Bilbotik atera eta Gasteiztik pasatzen da ondoren Arabako Errioxara joateko bere erakargarritasun guztiez gozatzeko. Eguneroko programa desberdinekin arituko da. Arabako Errioxako ardoaren ibilbideak Enobusa ekimena sustatu du Arabako Foru Aldundiaren babesarekin. Azaroaren 26an izango da lehenengo irteera eta apirilera arte 5 irteera gehiago egingo dira. Irteera bakoitzak ibilbide zehatz bat egingo du. Besteak beste, Bastida, Nabarida, Zeltziego eta Guardia bizitatuko dira. Izan ere, leku bakoitzeko upategiak eta Guain tabernak ere bizitatuko dira. Ekimen honen helburua da Arabako Errioxa ezagutzera gonbidatzea. Horretarako irteera bakoitza desberdina izango da eta zenbait leku zeharkatuko dituzte bizitariek. Proyecto turístico que brinda a alaveses y alavesas y también a los vizcaínos y vizcaínas y también otros visitantes a la oportunidad de conocer Rioja Alavesa de una forma diferente y de una forma especial. Irteerek ordutegi bera izango dute beti. Goizeko 9etan Enobusa Bilbotik irtengo da. Gasteizen bizitari gehiago hartuko ditu eta Arabako Errioxatik arratsaldean bueltatuko dira. Gizonei zuzenduta egongo da Emakundek eta instituzioek azaroaren 25erako landutako kanpaina. Kanpaina bateratua izango da eta Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako instituzioak arituko dira elkarlanean. Gizonak gizonei zuzenduko zaizkie eta ez beti ezetzen dela gogoraziko diote elkarri. Zen eta beti zegoen zerbait gaizki. Gaixotzen zaitu. Magiletuta ateratzen nintzen eta etxera bidaltzen ninduen. 40 urtez eutsi nian, familiagatik, Denok bat egitea erabaki dugu. Emakumeen aurkako indarkeria, desagerrarazteko lanak hala eskaintzen dugu eta herri bezala denok batera erantzutea. Askotan esan dut berdintasunarena eta emakumeen kontrako indarkeriarena talde lana dela.
Eta horregatik, kanpaina honetan, pauso bat gehiago eman nahi izan dugu, eta gizonen implikazioaren beharra azpimarratu dugu. Orain bizitzeko garaia da. Eta zuk, ikusten duzu? Eta kultur alorrean abian dagoeneko Bilboko Udalak antolatutako zinebi, zinema dokumental eta largumetraien jaialdia, eta ostiralera arte horretaz gozatu dezakezue. I would have come also without this award. Okay. We are looking for cinema, so we want to see. Eta 50. urte hurrena ospatzen ari da Elujar Fundazioa, Euskara eta Euskal Kultura auspotzen. Horrekin utziko zaituztegu eta segituan itzuriko gara. Eguneko elkarrizketa nagusiarekin gaurkoan, gurean izango dugu Asier Etzenike, Hezkuntza Plazara dinamikako kidea. Orain arte. Euskaldunaren kupo hori dut betea, esanekoa izan eta bakea, aski alda maite dut ozen esatea. Euskaraz bada zerbait, hitzekoa izatea. Esazu hitz bat asendotuko naiz, hitz bakar bat esuak izten du maiz, martxan ipini hau eta belarri, ari entzun ari.
ordezko gurasobi gaztelera frantzez, nire erabakita nire borondatez, banoa aspaldiko desioa betez, agur aita ta ama ondo bizi bitez. Egunero legez, eguneko elkarrizketari atea irekiko diogu eta horretarako gaurkoan gurekin dakagu Asier Etxenik, Hezkuntza Plazara Dinamikako kidea da bera, eguerdion. Bai, eguerdion. Hezkuntza zirriborroarekin kezka agertu duzue, hezkuntza itun zabal hori lortu zenetik ona, zer da aldatu dena, zer da gertatu dena? Bueno, helenik eta behin uste dut merezi dela pixkat kokatzea, ez? Guk Hezkuntza Plazaran pirian egin genuen, halako agerraldi bat, 100 pertsona baino gehiagok halako diagnostiko konpartitu bat edo plazaratu genuen, oro har hezkuntza eremuan ikusten genituen gabeziekin, bai euskalduntzean, bai segregazioan, hezkidetza eremuan, hezkuntza sistema oso zentralizatua ikusten genuen, hezkuntza komunitatearen parte hartzeko aukerak nahiko mugatuak, ikastetxe ezberdinen artean halako lehia marko bat ezarrita dagoela, eta holako diagnostiko bat konpartitzen genuen, eta nolabait diagnostiko hori kontuan hartuta beharrezkoa ikusten genuen, transizio bat, hezkuntza sistema guzti horretan, transizio bat egiteko beste marko bat, eta horretarako eskatzen genuen ja momentu horretan, hezkuntza akordioa negoziatzen ari ziren horretan, pixka termino horietan mugituko zen hezkuntza akordio hori, ez? Hor apirilean, alderdi politikoen artean, akordio horretara nolabait iritsi ziren, eta guk egin genuen balorazioa izan zen, oro har balorazio positibo bat, baina, oraindik ere, zehaztapenak eta horiek nolabait gauzatzeko bestelako ezaugarri batzuk edo beharko zirela, ez? Baina nolabait akordio horrek bai margotzen zuela oinarri bat, aurrera egiteko. Eta guretzat oinarri hori ontzat ematen dugu uste dugulako, aipatutako diagnostiko hori kontuan hartuta, izan daitekelako oinarri bat, transizio bat egiteko hezkuntza sistema guzti horretan, eta transizio bat nolabait gaur egun dagoen egoera horretan bateratze bide bat egiteko, ez? Eta alde horretatik dauden aukera ezberdinak, ikastetxe ezberdinak, sare ezberdinak ere bai, nolabait marko bat eman, elkarlanak sustatzeko eta neurri horretan eskubide eta betebeharretan ere berdintzeko, ez? Ikastetxe guzti horiek. Orduan uste dugu hori, oinarri hori akordioan nolabait badagoela, kontua da gero, irailean lakuak aurkeztu duenean bere lege zirriborroa, hor akordiotik hainbat gauza jauzi egin direla, ez? Eta indefinizio maila handitu egin da, inkluso gauza batzuetan zehaztuta zeuden gauzak ere desagertu egin dira, ez? Eta hortik nolabait gure kezka, ez? Eta ez bakarria legearekin, baizik eta akordioa lortu zenetik, uste dugu akordioan bereziki legean edo pentsatzen dela, baina ez da soilik legea hitz egiten, baita bestelako neurri batzuetaz, dekretoak, ituntzeak, hainbat kontu edo kontuan hartzen dira, eta akordioa eman zenetik, adibide zehatz bat ematearren, digitalizazioaren eremuan, lakuak erabaki batzuk hartu zituen,
eta hor kontrako norabidean zijoan erabaki bat izan zen, ez? Nolabait gure ikasle guztien datuak eta gure hezkuntza komunitateko datu guztiak Microsoftekin hitzarmen baten bidez konpartitzea eta hori beraien esku jartzea, ez? Eta hori hain zuzen akordioan kontrako norabidean lortu ziren adostasunak, ez? Eta hori bezala, nolabait lege zirriborroaz gain hainbat neurri dira hartzen, ez dena soilik legea bera, o legearen diseinu hori, baita, hori ez, digitalizazioa aipatu dut, baina baita ere haurreskola partzuergoaren doakotasuna hurrengo ikasturtetik aurrera, hainbat eta hainbat erabaki, batzuk badoazenak akordioaren logikan, baina beste batzuk ez, orduan nolabait horri ikusten dugu, hori horren gainean egon beharra dagoela eta behintzat guretzat oinarrizkoak diren elementu horien gainean oraindik ere lana badaukagula horiek bermatzeko, ez? Aipatu duzunez, hezkuntza itunean agertzen ziren adostasun batzuk, zirriborroan dagoeneko ez daude, edo malgutu dira horiek, zeri egozten diozu hori? Zeri baino, azkenean batetik hezkuntza akordioa bada lau alderdi horien arteako adostasun bat, eta orain mahai gainean dagoena da lakuak, edo gobernuaren proposamen bat. Ulertzen dugu dela nolabait, beraien interpretazioa, akordio horretatik garatutako interpretazio bat, baina ez da lau alderdien artean nolabait adostutako edo landutako lege zirriborro bat. Orduan guretzat ikasturte hau klabea da nolabait akordioan adostu ziren elementu guzti horiek orain zirriborroan zehatz-mehatz hartzeko, hori zehazteko, eta horretan ez bakarrik akordioan jasota zeuden bezala, eta gainera nolabait zehaztasun horiek jasotzeko zehatzago, baita ere nolabait kontrol mekanismoak ere zehazteko, eta nolabait adosten ziren helburu horiek lortze aldera ere, baliabideak ere bai zeintzuk izango diren zehazteko, ez? Uste dut legean nolabait zehaztapen guzti horiek jaso bar direla, eta hor klabea izango da batetik, ikasturtean zehar horren inguruan presioa egiteko ze gaitasun daukagun, ikusita lege zirriborroak ez diola horri erantzuten, eta bestetik alderdi politikoen artean ere bai, ze negoziazio ematen diren, ez? Sakonduko dugu, etasun horietan, esaterako zirriborroaren arabera, bete behar batzuk betetzen dituzten ikastetxe guztiek, jasoko dute ehuneko finantzaketa, zintzuk lirateke, baldintza horiek? Hori da guretzat, kezkagarria den elementuetako bat, ez? Akordioan bai, zehaztapen nahiko handiarekin jasotzen da, ze ikastetxek osatuko luketen eskola hezkuntza zerbitzu hori, eta aldiz, ezaugarri horiek desagertu egin dira orain hezkuntza lege aurreproiektuan, ez? Hor, akordioan aipatzen dira, doakotasuna, irabazteko asmorik eza, laikotasuna, euskalduntzea, segregazio eza, hainbat elementu, eta momentu honetan, mahai gainean dagoen aurreproiektu horretan, horiek guztiak ez dira aipatzen, eta besterik gain nolabait, hezkuntza zerbitzu horren barruan sartuko dira, esaten da, diru publikoa jasotzen duten guzti horiek, ez? Orduan, guretzat hori bada, kezkagarria, izan ere, elementu hori bada, nolabait hezkuntza sistema berrantolatzeko edo aipatzen dugun transizio hori egiteko gakoa den elementutako bat, ez? Elkarlan marko bat ezarriko duena, baina elkarlan marko bat zehaztuko duena bete behar eta eskubide berdintasun baterantz, ez? Ikastetxeen arteko bete behar eta eskubide berdintasun horretan. Hortaz, irizpide horiek desagertzen direnean, ulertzen dugu, bete behar eta eskubide berdintasun hori ere ez dela bermatzen, ez? Eta horrek nolabait kezkatu egiten gaitu, ez? Orduan, uste dugu hori, bai ala bai, hezkuntzako legean ere ondo zehaztuta etorri bar dela, eta aldi berean ez bakarrik zehaztuta, baizik eta nolabait kontrol mekanismoak eta ondorioekin ere zehaztuta, ez? Ze gertatzen den, helburu horiek betetzen ez direnean, ez? Nola kudeatuko da, eta mantentzen diren, edo ez diren mantentzen euskal hezkuntza sistema horretan, zerbitzu horretan. Euskararen alorrean ere bada kezka, murgiltze eredua ikastetxe guztietara orokortzea da eskatzen dena hein handi batean, baina zein puntutan da legea hori jasotzeko?
Bueno, hor ere, batetik, bere momentuan ere ondo baloratzen genuen, nolabait, irtera profila B2 maila horretan zehaztea minimoki, hortik gora izan aldelako ere bai, baina gutxienez B2 maila lortu behar dutela ikasle guztiak, eta guztiak izate horrek ja, gure ustez, bada urrats bat, orain arte guztiek ez dutelako betetzen, inondik inora ere, ja ez bakarrik eredua barruan ez dela betetzen, pentsa beste guztiak, eta beste guzti horiek gainera, badakigu ez orain, dakigu ja oin dela 20 urtetik ez dela horrela, eta bere ereduek ez dutela maila hori ematen, ez dutela bermatzen irtera profil hori, eta 20 urtetan ez da bestelako neurririk hartu zentzu horretan, hortaz, guretzat hori helburu bezala finkatzea, bada urrats bat, kontua da orain hori gauzatzeko, hori lortzeko, ze baliabide eta ze tresna jartzen diren martxan, eta hor akordiotik legez irribor honetara ere bai, egon diren aldaketa batzuk ere kezkatzen gaituzte, eta horietako bat, printzipioz bide hori egiteko lagungarri izan behar duen tresna bat, Euskara Institutua izango litzateke, izena ere aldatu diotena momentu honetan, Euskara Institutua izatetik, Euskara eta Hizkuntzen Institutua izatera, horrelako terminologia zabalago bat erabiltzen da, eta zentzu horretan, ez dakigun den nolabait, sektore batzuk lasaiago guzteko, baina finean filosofia berdinen jarraitzen duen, edo ez, eta zalantza guzti horiek legean, arre proiektu horretan ez dira argitzen, eta hori bezala, ze gertatuko den, zailtasun gehien dauzkaten ikastetxeak, edo zonaldean, ze baliabiderekin kontatuko duten, eta bar, hor, helburu bat bai finkatzen da, baina gero helburu hori betetzeko, oraindik ere, zehaztasun falta asko daude, baliabidea zeintzuk izango diren eta nola aplikatuko diren, ez da ezer aipatzen, orduan ikusten dugu badagoela hor ere kezkatzeko beste elementu bat, eta aldi berean aipatzen denean nolabait hizkuntza ofizialak eta bar, hizkuntze veikularrak edo izango direla, bestelako ezaugarritzari gabe. Hau da, izan daiteke, 2 urtetik gora, edo 3-4 urtetik gora, izan daiteke DBH-en, hori guztia noiztik hasten da, nola eta nola kudeatzen da guzti hori, orduan, hor izan daiteke atzera pauso bat, zentzu horretan, nolabait hizkuntza euskara eta gaztelaniari adibidez hizkuntza veikulartzat hartzea sistema guztian, edo izan daiteke, euskara ardatz benetan, euskara ardatz bezala hartzen balin bada, eta inkluso aipatzen delako bai akordioan eta legean ere bai, erabilera hizkuntza euskara izango dela hizkuntza komunitatean, ikastetxeetan, irakasleen artean eta bar, hor urrats batzuk ere eman daitezke, baina berriro ere hori, badaude kontraesanak zirriburruan bertan, eta orduan nolabait horiek argitzea beharrezkotzat ematen dugu. Terminologia kontu bat ere izan daiteke kezkarako motibo hau dena, zirriburruan eredua elean hitza aipatzen delako eta ez murgiltzea esaterako. Hori da, hor batetik uste dut, kontziente izan margarelare bai, jokatzen dugula lege autonomiko batean. Eta lege autonomiko hori, eta Katalunian ikusi dugu ere bai, kasu honetan LOEren azpian, eta estatu mailako legeen azpian kokatzen da, eta hori da nolabait joko araua. Esaten dugunean transizio hori beharrezkoa dugula, eta aipatzen dugunean ze diagnostiko egiten dugun momentu honetan hezkuntza sisteman dagoen egoera horretaz, horretan sinistuta gaude, bai ala bai urratsak eman behar ditugula. Orduan, kasu honetan ere bai, kontziente izan behar gara, gauza batzuetan, segurazki, eta bereziki terminologian, akaso ezingo dugula, ezingo dela, hainbat gauza, nahiko nuken bezala zehaztu edo deitu, bestela sartu gaitezkelako ere bai, epealdi batean, ziurgabetasunez eta barrez. Eta orduan nolabait, uste dut hori ere kontuan hartu behar dugula, baina hala ere urratsak eman behar direla, ezinbestekoa da, bestela ikusten dugu azkeneko urtetan euskalduntzea hezkuntza eremutik nola ari den kaskartzen, eta orduan hor urrats horiek eman behar dira, Eta orduan, hor ausardia eta segurazki ere imaginazioa erabili beharko da urrats horiek eman alizateko, tresnak eta finkatu alizateko,
Baina hortik haratago, edo terminologiatik haratago, oso argi daukagu eta oso demostratuta dago, murgiltze eredu deitu edo beste modu batean deitu, euskara orduak funtsezkoak direla eta ez ja bakarrik hezkuntza formalean, baizik eta hezkuntza formalean ere bai, ez? Eta hor ere sartzen gara eskolaz kanpoko orduetan, jardueretan eta bar, ez? Ikuspegi orokor horretatik abiatu behar gara benetan euskalduntze eraginkor bat nahi baldin badugu. Hizkuntza zarago, ez, euskal kulturari buruz edo euskal transmisioa ere ardatz duen euskal kurrikuluma ez da aipatzen Zirriborroan? Ez da aipatzen eta legea bera ere bai, apenas ez du kontuan hartzen, hori, ez, nahiz eta lege autonomiko bat izan, ez du kokatzen, ez, testu inguru orokorrago batean, gure kasuan Euskal Herriko testu inguruan. Eta guretzat euskalduntzea hitz egiten dugunean bi ikuspegi horretatik egiten dugu. Bai hizkuntzaren jabekuntzaz, baina baita ere gure inguru eta inguru sozial eta kulturalaren jabekuntza horretaz ari gara. Hor ikusten dugulako, hori ez, askotan aipatzen dugu, euskara ez da ingelesa, eta euskara ez da soilik ezagutza, bermatu nahi duguna, baita ere erabilera, ez? Eta erabilera bermatzeko oso argi ikusten dugu azkeneko urteetan, hizkuntza ezagutzaz haratago, erabilerarako ere esparruak eta eman behar direla, baina baita ere referentziak eta euskaraz bizitzeko eta gozatzeko hainbat elementu ere eman behar direla. Eta horretan, uste dugu, kultur transmisioaren eremuan, hezkuntza zutabetako bat dela, ez. Euskal kurrikuluma jasotzeko zenbateko tartea dago? Badakigu ez gaur egun Espainiar Estatuak finkatzen duela edukien erdia, zein tarte dago hori aldatzeko? Gustu dugu, tarte handi bat badagoela. Batetik egia da, Estatu Espainiarretik datorrela esarrita, edo datozela esarrita hainbat kontu, baina bestetik egia da ere bai, geroz eta nolabait, eraldaketa pedagogikoak ematen ari diren neurrian, horrek ere ate batzuk ere zabaltzen dituela, ez? Eta proiektu kalan egiten hasten direnean ikastetxeetan, eta bar, hor gure eduki propioak ere lantzeko hainbat eta hainbat aukera zabaltzen dira, ez? Bai, hainbat herrietan, urte batzuk badaramatzate tokiko kurrikulumak lantzen, udalerrietakoa, berein herrietakoak, hortik abiatuta Euskal Herriko perspektibara bidea egitea askoz erresagoa da eta horretarako aukerakoa daude, baina horretarako segurazki ere irakaslegoaren formakuntzan ere arreta jarri beharko dugu, irtera profil daukaten gure irakasleek hezkuntza edo fakultatetik ateratzen direnean eta horretan guztian ere bai, horrek arreta berezia behar du eta horrek antolaketa berezi bat behar du ere bai, ikastetxeen arteko elkarlanean eta kurrikuluma bera ere bai diseinatzen denean hori guztiare kontuan hartu behar da eta horretarako ere tresnak jarri behar dira. Segregazioari nola horregin, hori ere bada Zirriborroaren edo legearen erronka nagusinetakoa. Orain arte dekretu bate onartu berri da, diru publiko ordaindutako ikastetxe guztiek plazak erreserbatu beharko dituztelako ikasle zaurgarri horientzat, nola baloratzen duzu dekretu hori? Gure ustez, dekreto horrek neurri batean erantzuten dio, hezkuntza akordio horri, azken finean, segregazioaren arazoa, hezkuntza kasu honetan, hezkuntza segregazioa, eskola segregazioa badelako, esku artean daukagun arazo larri horietako bat, faktore asko eragiten dutenak eta faktore askoi eragiten diena, eta horien artean, bai jendarteko kohesioa, baina baita ere euskalduntzean, eta bar, hor, arrakala batzuk ematen ari dira, eman dira, eta urteak dira, eta gure ustez hori bai ala bai konpontzen hasi beharreko elementu bada, eta zentzu horretan uste dugu dekreto horrek jasotzen dituela elementu positibo batzuk, eta urrats praktikoak eta realak ematen hasten dela, baina aldi berean behar dela ere bai, eta lehen aipatzen genuen aritik, elkarlanaren logika hori bultzatzea, dekreto horrek ondorioak eta eraginak edukiko ditu ikastetxe ezberdinetan, batzuetan positiboak eta beste batzuetan akaso ezain positiboak edo behintzat sare batzuetan beldurrak eta kezkak sortzen dituenak, eta hortaz gure ustez
norabide horretan deno gaude ados, segregazioarekin neurri zehatzak eta errealak hartu behar direla, eta beraz, hor hezkuntza komunitatean ere bai, urrats horiek zeintzu diren eta nola ematen diren ere bai, elkarlan logika horretatik eman barko lirateke, ez. Zentzu honetan eta eztabaida publikoan non gelditzen ari dira edo ari da kristau eskola? Bueno, hor pentsatzen dut, beraien errealitateare oso ezberdina dela, ez? Beste ikastolen sarearekin edo sare publikoarekin, baina zango nuke sare bakoitzak ere bai bere barruan ere baduela, ez? Aniztasun maila bat, ez? Batzuk izaera publikoagoa daukatelako eta beste batzuk oso izaera elitista daukatelako, ez? Hortaz, kristau eskoletan esango nuke bi nolabait realidade horiek ere manejatzen dituztela, ez? Oso ikastetxe elitistak dauzkate alde batetik, baina egia da ere, beste alde batetik ere bai oso eskola segregatua dauzkatela ere bai, ez? Eta berezik izango nuke, gaur egungo testu inguruan jaitsiera demografikoaren eraginez eta segregazioaren logika horrekin, kristau eskola horiek segregatuak edo segregatuago dauden horiek direla segurazki testu inguru honetan zailtasun gehien dauzkaten ikastetxeak, ez? Hortaz, ez dakit beraiek ze irakurketa egiten duten guzti honetan, baina segurazki hor badituzte beraien interes partikularrak ere bai, kontu hauetan aurrera egiteko modu batean edo bestean, ez? Argi daukaguna da hori, eta gure ikuspegitik minimo batzuk bermatu behar direla, aipatutako elementuetan, baina honetaz ari garenean, bai euskalduntzean, bai laikotasunean, bai doakotasunean, hainbat elementuetan, eta horrekin bat egiten ez dutenak ezin direla sartu hezkuntza zerbitzu horretan, eta beraz, nolabait, bermatu behar dena nolabait da izaera publiko hori, ez? Eta hori bermatzen den neurrian, hor elkarlanerako marko hori indartu, eta ikusi ez, bide egin daiteken guzti horiekin. Baina ematen du zalaparta handiena sortzen ari dela publikoaren eta ikastolen artean, nola ikusten ari zara guzti hori? Bueno, nik uste dut hor badauela ikuspegi ezberdinak batetik, baina gero bestetik, gauza berdinak ulertzeko modu ezberdinak, ez? Uste dut Euskal Herrian hezkuntza eremuan eskumen osoak, ez? Edo politika eguneko egunean hezkuntza politikak zehazteko eskumenik gabe gaude, eta horrek eragiten du, ditun behar ezberdinei modu ezberdinetan erantzutea, ez? Eta nire ustez, historikoki garatu ditu modu batzuk, bat ikastolen bidea izan da, baina beste bat ere bai eskola publiko edo ez, administrazioaren titularpean dauden eskola guzti horiek, bietan arazo horiei aurre egin zaie, euskalduntzean, hainbat elementutan, eta sentsazioa bada, plantamendu batzuk beraien artean talkara eramaten dituela, ez? Eta gure ustez kontrakoa da, gure ustez da hartzea, sare eta tradizio ezberdin horietatik dauzkaten elementu positiboenak eta horiek konpartitu, ez? Askotan jartzen dute adibidetako bat, sare publikoan oso ohituta gaude, oso behar ezberdinekin etortzen diren ikasleekin, programak, esku hartze pedagogikoak eta bar garatzera, eta hor ikasketa prozesu bat egon da urteetan zehar, eta hori lotzen dut baita ere euskalduntzearekin eta beste elementu batzuekin, eta hori orain sare itunduetan doakotasunera balin bagoaz, behintzat itunduetako batzuetan doakotasunera balin bagoaz, beraiek ere segurazki jakintza hori beharko dute, ez? Beste ezaugarri batzuk dituzten ikasleak jasoko badituzte, horiekin nola lan egin, hori ere jaso beharko dute. Eta kontrakoa, ez? Euskararen eremuan, euskalduntzean edo kurrikulumean eta bar ikastole daukaten jakintza guzti hori, sare publikoan ere bai, nolabait ustea ere bai, edo konpartitzea, hor urratsak emateko aukera handi bada, ez? Hortaz, gero, bakoitzan ere, baditugu, hainbat elementu, gustatzen ezaizkigunak, eta horiek dira ere bai,
hori ez, indartu nahi ditugunak kontrako norabidean. Dala irakaslegoaren kontratazioak, irakaslegoaren finkapenak, edo hori ez, egonkortasuna handitu, eta bar, hainbat elementu, gure ustez, transizio bideo horretan, sare bakoitza, ikastetxe bakoitzak, ikastetxeen artean, inkluso sare berrinen barruan ere bai, ezberdintasuna handia daude, positiboa daukaten guzti hori konpartitu eta konpontzeko edo hobetzeko dagoen guzti hori konpontze bidean jarri behar dugu. Hezkuntzaren eztabaida esan daiteke bi ardatz dituela, alde batetik gizarte mailan ematen ari den eztabaida, hezkuntza plazara da bezalako dinamikekin, eta bestetik Eusko Legebiltzarrean jorratzen ari direna, esango zenuke norabide berberan doazela? Bueno, esango nuke gai batzuetan behintzat, esparru guztietan badaudela ikuspuntu ezberdinak, ez? Eta ez da erresa, azkenean finean, ari gara nolabait perspektiban jartzen, herri baten hezkuntza sistema bat eraiki nahi dugula, ez? Eta kasu honetan gainera ez da Euskal Herri osokoa, da autonomia baten barruan edo, hiru herrialdeen barruan adostuko den zerbait, eta izan behar duela nolabait ere bai, hori ez, ikuspegi horretatik akordio edo, kasu honetan legera balin bagoaz, lege bat nahiko zabala, ez? Eta horrek sortzen ditu, oso ikuspuntu ezberdinak, eta oso behar ezberdinetatik ere abiatzen garenak, ez? Ikastetxe edo sare bakoitzak ere bai, behar ezberdinak ditu, eta aipatutako helburuak lortze aldera ere bai, oso distantzia ezberdinetara dago, ez? Helmuga horretatik. Batzu gertuago, gauza batzuetan, beste gauza batzuetan urrunago. Orduan, aniztasun guzti horrek, zailtasun batzuk edo sortzen ditu, eta nire ustez, esparru guztietan badago orain eztabaida guzti hori puri-purian, ez? Orduan, guretzat helburua bada, nolabait guzti hori eztabaida eman bai, baina gehiago hori, ez? Elkarlan logika horretan urratsak ematea aipatutako diagnostikoagatik. Benetan beharrezkoa delako urrats horiek ematea, bestela atzera egingo dugulako, oraindikan eta gehiago, ez. Dena dene, arlo politikoan ez dakit ikusten duzun agian alderdi politikoren batek indar edo pisu gehiago izan baduela besteekin alderatuta. Bueno, hor, realitateare bada, azken finean, gobernuan daudenak gehiengo absoluto badaukatela, ez? Eta hor, EAJ eta PS daude, berez, beraie bakarrik hezkuntza legea horrela atera ahalko lukete, baina nik uste dut, konstiente direla ere bai, bai maila sozialean, bai oroar, politikan ere bai, lege hau, aurrekoaren nola replika bat balin bada, iraupenari dagokionean, beste 20-30 urtez iraungo duen lege batetaz ari garela, ez? Hortaz, ez dela nolabait nahikoa egungo gehiengo konjuntural horrekin legea aurrera ateratzea eta alde horretatik zabalago behar duela izan. Eta gero ja hor dago, bai politikoki, bai jendartean, egon daiteken indar korrelazio horrek noraino eramaten gaituen aipatutako helburu horiek betetze aldera. Eta elkarrizketa guztian zehar aipatutako zehaztasun falta guzti hauek aldatzeko eta zehaztasunak lortzeko zenolako epeetan mugitzen gara, zenolako tartea dago? Bueno, guk gure lan dinamikan aurtengo ikasturterako oso argi ditugu nolait bi epealdi, ez? Bat orain, hemendik eta Gabonak, Urtarrila tarte horretan, mahai gainean dagoen zirriborro horren gainean ari gara lanean, eta hor nolabait interpelatu zuzena gobernuan dauden alderdiak dira, beraien lege zirriborroa delako, eta orduan ikusiko dugu hor, hainbat elkartek eta mugimendugia dagoeneko ekarpenak egin dituzte, eta ikusiko da, Gabonen bueltan, Eusko Jaurlaritzatik ere bai, ze erantzun ematen zaion horri, lege zirriborre moldaketa dituen edo ez. Eta gero, hortikan aurrera, bigarren denbora bat edo zabaltzen da, Legebiltzarrean lege aurre proiektu hori sartzen dutenean, orduan ja, beste fase bat zabaltzen da, eta uste hor ere bai garrantzitsua izango dela, nolabait presio hori egitea, edo zein delarik legebiltzarrera eramaten den lege hori, ondoren ere bai moldaketak egiteko aukera egongo delako, alderdien artean ere negoziaketak egongo direlako, eta bar, eta hor, presioak ere bai, eragile ezberdinenak ere bai, norabide ezberdinetan joango direlako ere bai, batzuk ez dute, adibidez, Euskalduntzearen eremuan urratsik eman nahiko, beste batzuk bai, hor ikusi beharko da ere bai,
ze gaitasun daukagun, lege horren zehaztapenetan, norabide batean edo bestean, joateko, baina gure irakurketa hori da. Momentuz irekita dagoela, eta orain dela momentua presio hori egiteko nahi dugun hezkuntza legea onartu dadin. Zier Etxenik Hezkuntza Plazara Dinamikako kidea, eskerrik asko gaurkoan Hamaika Telebistara gerturatzagatik. Zuei. Hurrengo arte. Eta tarte baten ostean, itzuliko gara solasaldiari ekiteko gaurkoan, gurean izango ditugu Maialen Ferreira eta Carmelo Landa, orain arte. Kaixo, Anabel naiz. Hemenago, Hamaikako lagunen dei baten zai. Ze nahiko dute oraingoan. Laster jakinen dugu. 3. denboraldia? Bale, bai. Banoa! Orain arte Nafarroako herri eta txoko ezberdinak ezagutzeko aukera izan duzue. Baina Nafarroa oso handia da, eta bada oraindik zer ikusi eta zer ikasi. Zatozte gurekin Nafarroairen 3. denboraldiaz gozatzera. Guazen! Before the
Egunero lege solozaldiari ekingo diogu gaurkoan ere, horretarako gaurkoan gurekin ditugu, Maialen Ferreira, eguerdion. Eguerdion. Carmelo Landa ere gurekin, eguerdion. Eguerdion, bai. Eta noski nola ez, azken orduetako hizketa gai nagusia ere jorratuko dugu gaurkoan, horixe nola ez, Irulegiko eskua, euskaraz idatzitako orain arteko testurik zaharrena eta luzeena topatu dutelako aran honetan Nafarroan, Irulegiko aztarnategian, Arantzadi Zientzia elkarteko ikerlariek topatu dute, eta brontzezkoa da, badakizuenez, 4 lerroko inskripzio bat dauka, eta lehengo hitz hori ez, sorioneku, nola hartu zenuten berria? Sorion handiz, egi esateko, ez da, sorionekoa sentitu gara nik uste dut euskaldun guztiok. Oso garrantzitsua da, eta hor soriondu behar dugu guk lehenengo Arantzadi elkartea, eta hor lanean dabiltzan guztiak, ez da. Nik uste dut egundoko lana dela, zientziak hartzen du bere tokia, da beira nik uste dut zientzia euskaldunon aldekoa dela, benetan, da honek frogatzen du hori zergatik. Hainbeste bidegabekeria esan da euskaldunon kontra, hainbeste gezur, hainbeste maltzurkeria, eta hain instantzia boderetsuetatik gainera esen, momentu batean zientzia objektiboa eta zientzia zehatza lehen mailan jartzen denean arrozi ematen digu. Hau da, zer dauka garrantzitsu? Hainbat gauza oso garrantzitsuak. Lehenengo, 2100 urte direla euskara egiten zen Euskal Herrian. Hori lehenengo. Bigarren, euskara ez bakarrik hitzez, idatziz. Hau da, herri hau, askok eta askok interes maltzurrez esan dutenaren aurka ezen herri agrafago bat. Esan izan da oso berandu hasi ziren euskaldunak idazten, 16. mendean. Gezurra, begira. Duela 2100 urte inguruko hizkuntza guztiak oraindik existitu ere ez zirenean, latina bera baino lehenago mintzatzen zen euskaraz, Euskal Herrian, da hori frogatu egiten da. Orduan, horrek ematen digu nik uste sendotasun bat eta postasun bat euskaldun guztioi handia. Eta no mintzatzen zen, hau kuriosa da ere, gaur egun oraindik ofiziala onartzen ez duten eremu batean. Hori benetan lotsagarria da gaur egungo Nafarroako gobernarientzat. Txibit entzun genuen atzo esaten, nuestro euskara, parkatu, ez da zurea. Gainera zuk ez diozu bat ere mesederik egiten. Hau aurkitu den tokian euskara orain ez da ofiziala eta zure errua da, da zure modukoen errua da. Hori argi eta garbi esan behar da. Euskaldunon nik uste ez bakarri postu, nik uste iniziatiba hartu behar dugula, eta esan behar dugula munduaren aurrean, munduan izan diren lehen hizkuntzetarikoa dela gurea, eta hizkuntza kultoa duela, hau da, gure garaia baino lehen, duela 21 mende eta ez da gutxi, eta beraz behar dugula babestu, eta mundu guztia behar duela babestu, aintzat hartu, eta hori da ondorio oso importantea. Gero daude hainbat elementu historiko ere garrantzitsua, baina horretaz hitz egin ahal izango dugu. Jongo gara sakontzen egunean zehar. Maialen, zuk nola jaso zenuen berri hau? Oso ondo jaso nuen. Gainera, Carmelo Karrasoia dauko, ez? Gainera, alako aurkikuntza bat aurkitzia Nafarroan, eta prentxaurrekoa guztiz gazteleraz izan zala entzun dut, ez nintzen fan. Ia guztiz. Ez gero galderak, euskarazko galderak euskaraz erantzun zuten, baina hori bai, baina egisa da, ez, Arantzadik altxorrak bilatzen dauela, baina eski Arantzadik bera da altxor bat, ez, eta egia da, normalean aurkikuntza arkeologikoi etzaiela garrantzi handirik ematen, ez, bakarriko alako gauzak lortzen dutenean, baina hau lortzeko urteak egon dira lan egiten, ez, hau lehenengo aurkitu zutenean izan zen 2021 urtean, hortik aurrera egon dira azterketa pilo bat egiten, hainbat profesionalak hau lortu arte, ez, eta niretako hori bai garrantzitsua da, ez, zelakoa da garrantzitsua eta zelako, babesa beharko dutela, eta horrela jarraitzeko, ez, laguntzak ere. Aurkikuntza garrantzitsua, dudarik gabe, atzokoan bertan izan zen, Irulegin bertan izan zen Sandra Urra lankidea, eta horrela kontatu zigun aurkikuntza.
Bai, Irulegiko eskuan aurkitutako testua oso aurkikuntza garrantzitsua izan da euskal kulturarako, izan ere, bertan idatzitako zeinuak iberiarrak dira, baina euskara zarra dela uste da. Testu hasieran irakurri daiteke zorioneku hitza eta horrek eramaten gaitu pentsatzera etxetako ateetan jartzeko erabiltzen zen amuleto bat izan litekela. Hala ere, ikerketa luzea geratzen da oraindik egiteko. Ez da nola nahiko aurkikuntza eta aipatu dugunen zez, orain arte pentsatzen ziren edo ontzat ematen ziren teoria asko kolokan jartzen dituena ere. Hola da, bueno, gainera azpimarratu behar da, ez da, hor lanean dabilen jentea oso jente kualifikatua da, eskua bera alako metal txafla batean, ez da, aurkitu zuena Leire Malkorra, arkitektoa da, eta Arantzadi elkarteko langilea, eta berak zehaztasun oso azaldu du gainera nola aurkitu zuen, da nola hasieran uste zuten alako kasko, babes kasko bat hornitzen zuen zerbait zela, baina gero konturatu zela eskua dela. Eskuak simbologia oso baliotsua dauka, tamaino naturala dauka, gure esku baten tamainoa nola bait, eta eskua aurrean idatzita daude, esaldi horiek, ez da. Nik uste hori bera oso simbolikoa dela. Etxe atarian erabiltzen omen zuten, eta hola zabalik eta zoriona eskainiz ansetorren ari, ez da. Esku zabala badakigu simbolo oso emankorra eta positiboa dela. Nortzuk etorri ziren? Erromatarren legioak etorri ziren dana suntzitzera, suntzitu bertan bera bota eta hango euskaldunak, hango baskoiak iesi egin behar izan zuten. Ez da, nik uste hori ere testuinguru hori aztertu behar dugula. Zein zen testuinguru historikoa? Gutxi dakigu, baina zerbait badakigu. Hemen, Estragonek batez ere, bere geografia liburutan azaldu du, nortzu ziren baskoiak, eta baita ere inguruko euskaldunon tribuak, ez da? Ziren barduloak, karistioak, autrigoiak, eta akitaniarrak ere bai. Hori ezaguna zen. Estrabon bera ezen hemen egon, baina Posidonio bera baino lehen, alako beste bidaiari eta filosofo eta irakasle esan idut, eta jakintzu greziar bat bai egon zen Posidonio, ez da? Eta justu gainera garai horietan, Posidonio egon zen Kristo aurreko lehen mendean, ikusi egin zuen hau guztia, eta zailkapen bat gero Estrabonek eman diguna. Beraz, itxuan ez gabiltza, bagenekien, baskoia zirela gainera Euskal Herriaren, zeukan egitura politikorik oraindik, baina bai izaera, ez da, da hizkuntza berak euskarak lotzen zuen. Da Euskal Herriaren muina justu zen baskoien erresuma hori Nafarroa. Gaurko Nafarroa gehi, gaurko Gipuzkoaren zati bat, Erriosaren zati bat, hori zen baskoien eremu hori. Orain gehiago dakigu, mintzatzen zela euskaraz, da idatzi egiten zutela. Garrantzia handiko datua da, nik uste Euskal Herri honi oraindik orain, herri antolatu bat, estatu bat izatera iritsi ez den Euskal Herri honi egundoko legitimazioa ematen dio, eta guri euskaldun hori egundoko indarra, dakemenan ikuste dut, orain euskara aldarrikatzeko. Ze aurpegiz ukatu behar digute orain Nafarroa osoan euskara ofizializatea, dionik. Txibite, atzo agertzen zena hor, arroa pantalla horrean, iaia beraki aurkitu izan balu bezala, ez da esku hori euskaraz,
Orain zer esan behar digu. Euskaldunok esaten dugunean, aizu, Euskara nahi dugu ofiziala Nafarroa osoan, Euskal Herri osoan bezala. Nik uste horrek ematen digula indar berri bat. Eta hori igartzen da gaur, esango nukenik Euskaldunon aurpegietan ere bai, igartzen dela, ez da, atzota gaur. Aurkikuntza honen dimentsioaz ere mintzatu da gurekin, Amaika Telebistarekin Jokin Otamendi, Arantzadiko zuzendaria, eta hala, azaldu du. Momentu honetan, badakigu, euskaraz edo, guk, euskaraz edo baskoniko, baskoiez, idazten zutela, berezitasun batzuekin baina, eta noizkua da, pentsatu aztarna horiek diela 2000 urte, baina gehiagoko, zaharragoa diela. Bueno, atiek erik egiten dira, goretzako pauso ikaragarria da, euskaldunetzako, eta bueno, aberremendik aurre horrek ze ematen duen, hori ere begiratu behar dugu, etorkizunean hor zer esaten duen, zer da, nolakoa dan, bide bat irikitzen dela. Lehenik erran, testua, esku hau bera, interpretatua izan dela pieza apotropaiko bat bezala. Hau da, zoriona erakartzeko, eta, hain justu lehen hitzean oinarritzen gara horretarako, zoriona erakartzeko eta gaizkia uxatzeko. Matxina Iestaran arkeologoa ere entzun berri dugu, bide bat irekitzen dela, hori argi ere badago ez, eta hemendik aurrera etorri daitekenari buruz, ikerketa prozesu luze horri helduta ere ez, eta orain arte ere egindako bide hori helduta ez, ez dakite balioan jartzeko modukoa da ere Arantzadi bezalako elkartek egindako lana, eta arkeologoek egiten duten lana ez, askotan ez ditugulako kontuan izaten. Hori da, hasiera baten ikerlariek esan dute ez, ez dutela pentsatzen esku bat zenik ere ez, ez daue olako eskurik egindako inskripzioak ez mundu klasiko guztian, ez Grezian, ez Roman, ez? Orduan, alako topatzia, hasieran behai eurek ez zuten pentsatzen ala izango zanik, ez? Nik gaur berria erosi dut, ez? Alako portadarekin eta dana super zehaztuta esplikatzen zuten gatik, eta bertako gazetariek Joakin Gorrotzategi hizkuntzalaria elkarrizketatu dute, ez? Eta elkarrizketa horretan galdetzen diote ez, ea Iruña Belaian bezala inskripzio horriek faltzuak izan daitezken ala ez, Joakin Gorrotzategik esan dago ez, bera bai parte hartu izan zauen Iruna Belaianen kasuan ez, eta esan zauen, esan dago ez, ikusi zauenean eskua, ez hauela izan inongo dudarik, hau egiazkoa dela, eta baliteke igual, saiatzea hainbat pertsonak ez, hau esaten ez dela egiazkoa, ez dela euskara, halako inbentu bat ezala esaten ez, eta ikerrariek oso seguru daz, hau benetazkoa dela, eta holan tratatzen dute. Horrendik ere egongo delako ez, horrelako aurkikuntzak ere ukatuko dituztenik. Bai, noski, eta hainbat elementu daude nik uste, orain arte oso zaila gertatu zaigu, eta oraindik orain ere, Euskal Herriaren historia guk geuk aztertzea modu zientifikoan eta modu objektiboan. Oso zaila gertatu zaigu zergatik, interferentzia ideologiko kontrako ugari daudelako, ez da, Euskaldunon gainean. Eta asko nahazten dira, eta seguruenik ukazioa planteatuko dute batzuk, baina kasu honetan nik ez daukate. Bueno, baina esaten dituzte bestea beste, bueno, hau ez da euskara, hau da baskonikoa, eta baskonez herri horren hizkuntza da, eta begira noraino nahazten diren da nahi gehituzten nahaztu. Nondi dator baskonez izen hori eta Baskonia? Bueno, begira kasualidadea, ez da euskaldunoi askotan izen eman digute kanpotik, eta hau izen zelta bada. Zeltek deitu dituzte edo deitu zituzte bere garaian herri horiek da tribu hori, Euskaldunon tribu hori nahiko edatuena Nafarroan baskunez. Da horrek zelten artean mendikoak bezalako konzeptua da, ez da mendikoak. Claro, hain zuzen ere, Pirineoen inguruan indartu egiten zirelako eta defendatu, ez da. Beraz, Euskaldunok normalean Euskaldun konzeptua erabiltzen dugu gure
izendapena gure nortasuna izendatzeko, eta ez kasualidadez hizkuntza delako lokarri printzipala begira noiztik, ezta? Gaurria esan dezakegu argi eta garbi Europako hizkuntzarik zaharren aspada zaharrenetarikoa garela, ezta? Da hori ez da gutxi. Gero bigarren debate bat, bueno, hori hemen ere saiatu izan da, eta argitzea interesgarria da. Hemen ez zela euskararik egiten, antzina, eta hori beste toki batzutatik, eta batzuk telebista publikoan bertan ere defendatu izan dute hori, Akitani aldetik etorri zen hizkuntza zela, ez da? Ba begira, honek frogatzen du, horretan Koldo Mitxelenak arrazoia zeukala bere hipotesian. Gogoratuko duzuet, duela urte batzuk, hemen zeudela euskararen jatorriaren inguruko hipotesi diferenteak, aski bitxiak esateko, egia esateko, ez da batzuk esaten zuten hori, Georgiatik zetorren. Beste batzuk ez, Ipar Afrikatik behar bada bere hizkuntzarekin lotua dago. Beste batzuen hipotesia zen, hori hizkuntza iberikoa bazen. Hau da, iberikoa, peninsula osokoa, eta gero murriztu eginda Euskal Herrira. Da Koldo Mitxelenak, zeo zer bazekien Euskararen inguruan, ba esaten zuen, ez hori berton egon da, hizkuntza hori, bertokoa da. Hau da, esaio migraziorik hipotesi modura planteatu behar, bertoko hizkuntza izan da noiztik, euskalo noiztik, baina hemen egon da begira, ba ikusten dugu inguruko hizkuntza guztia, baina askoz lehenago hemen zegoela. Hitz egin eta idatzi ere egiten zelezta. Beste debate bat, ia batzuk planteatu dute, bueno, ba hori ez da euskara, hori beste hizkuntza bat da, zorioneko ez dago zalantza hondirik, beste hitza begiratuko dira, baina ari dira esaten, nonbait ikusten dela egin aditzaren forma batzuk, eta ari dira, da nik uste hizkuntzalariek argituko dutela hori. Ez da erreza, ze grafia iberikoa erabiltzen da, baina hori ere egokitua. Eta grafema batzuk, esate baterako T moduko bat, aurkitzen da modu esklusiboan Nafarro inguruan, eta ez beste Iberiar peninsulako beste latinaren aurreko hizkuntzen transkribapenean ez dira aurkitzen orduan. Gauza original batzuk baditu. Behar bada Iberiatik hartutako grafia pre-latinoa zen, baina euskaldunok ikusten denez egokitu egin genuen geure premietara, hau da, hizkuntza premia bereziak genitulako, ez da, garrantzia handia dauka, hasi baino ez gara egin, zudur ibili behar dugu, egia da, ez atera ondorioak harinegi, baina lehen esan dudan bezala, nik uste zientzia gure alde egiten duela. Eta fabulazioak eta gezurrek eta ez digute mesederik egiten, horiek besteen bandoan daude, ez da? Baina zientziari esker da Arantzadi eta zientzian arlo guztietan lan egiten duen jende euskaldunari esker nik uste aurrera egingo dugula. Eta zelako kantzidentzia polita ez, lehen hitz hori zorioneku izatea? Bai, eski kasualitatea ere ez, ze zoriontasuna ez. Nire bai, egon sari sozialetan ikusten ez, eta ja zidi esaten, igual lain bat politikoek hori ikur bezala edo merkataritza bezala erabiliko dutela, esan marketing, itxura, hori bai bariteke pasatzea ez, nire gustatuko jaten hori Arantzadik egitea, ez? Alako, nahi bada kamisetak atara, nahi bada koiarrak atara, edo alako marketing itxura egotia, izatea Arantzadik egiten dagoena eta ataratzen dan diru guztia, ez? Eurentzako fatia, edo saiatzea, eske bestela Nafarroko gobernua ja arro presentau dau, bera diru laguntzak eman dau, ez? Baina Euskararen gatik zer egiten ari da. Ikusiko dugu guzti honek zein norabide hartzen duen, badakigulako herri honetan, eta bizigaren munduan eta sisteman ere dena merkantilizatzen dela ere ikusiko dugu, zer gertatzen den. Aurrera jarraituko dugu, beste gai bat ere jorratu behar dugulako, Nafarroan bertan geldituko gara, izan ere badakizue iragan ostiralean Guardia Zibilak kuartelera ditu zituela Bastango alkateak, jakinarazi zien 2 eguneko epean bertan bera utzi beharko zituztela, Azoraren 20erako deituak zituzten galdeketa batzuk, galdeketa horiek Magnetizas de Navarra enpresaren erdizko proiektuari buruzkoak dira, eta dagoeneko noski alkateek ez dute galdeketa horiek arrobia bai ala ez erabakitzeko auzitzat, baizik eta handik harago doan auzitzate hartzen dute. Iganderako deitu dute mobilizazioa.
gaur bildu gara hemen, aldarrikatzeko, Magnesitas de Navarra multinazionalak, erdizen egin nahi duen. Horixe da egungo egoera, ez? Alde batetik auzi hori lurraldeari dagokionean, ez multinazional batek 100 hektareako proiektu bate ezarri nahi duela bertan, eta galdeketa deitu dutela alkateek, Guardia Zibilak deituta, orain bertan bera ustea hori da nahi dutena, ikusiko dugu zen norabide hartzen duen, baina nola ikusten ari zarete gertatzen ari den guztia, Carmelo, esaterako? Larritasun berezia dauka, hor hainbat elementu daude benetan larriak, lurraren defensa eta geure lurraren defensa da izan behar du etorkizunean ere printzipio oso lehen mailako printzipioa, ez da? Dudari gabe ikusi dugu zelako ere moderra den gainera, eta hor hori arrobiak eta mehatza eta egin nahi dute Magnesitas. Magnesitas da nazioarteko enpresa indartsu bat, eta nonbait, eta hau da lehenengo elementu oso larria, Guardia Zibila bere agindutara dauka. Guardia Zibil Espainiarrak kokatzen da Nafarroan, deitzen ditu bastaneko 14 alkate kuartelera, hori zer da, eta han bertan Guardia Zibilak agindu Guardia Zibilak, geldi usteko herri galdeketa horiek. Hau zer da, ez da? Benetan, horren larritasuna da estremoan nire usterako, da bestalde, hain da nabarmena hor gertatzen den jerarkia, ze benetan ridikuloraino ailegatzen da, ez da? Nor da Guardia Zibila, Magnesitas, de Navarra, enpresa hori horrela babesteko, eta horrela nor da, ez da? Eta alkateak deitzeko, alkateak herriak aukeratu ditu. Alkatea dira agintari demokratikoak, Guardia Zibilanok aukeratzen du, eta nok eramaten du Nafarroara, baina hau zer da, ez da? Nik uste du benetan eskandalo badala. Hori esuk esan bezala, deitu dute berriro, 20irako, herririk herri konzentrazioak eta batzarrak egiteko, eta gero Elizondora okerrespanago deitu dute, Arratzalde salako konzentrazio zabal bat egiteko, nik uste Euskaldunok oso adi egun behar dugula, eta alden neurrian lagundu behar ditugula bastan inguruko alkateak eta herritarrak, benetan larria da gertatzen ari den hori nik uste oso. Gauzabia bide batez esan da Nafarroan gertatzen dira, ez da? Irulegiko eskua batetik eta bestetik bastanen Magnesitas horren da Guardia Zibilaren izenik ere ez daukan inposaketa larria, oso larria, ez da. Nik uste benetan behar dugula Euskaldunok bat egin alakoen kontra. Maialen, zuk zein irakurketa egiten duzu? Berbera, ez dut ulertzen. 14 alkateak Guardia Zibila deitzea eta olako aginduak jasotzia ez dakit. Horren atzetik ez, niri gustauko gaten jakitzea ze interes daukon Espainiako gobernuak eta baita ere Nafarroko gobernuak, ez? Kontsulta hori mina bati buruz da. Zergaitik ez duten nahi herrien edo herritarron iritzia jakin, zer dagoen atzetik? Nire ustez kasetaritza hor egon beharko gara ikusten zer interes da zen, imaginetan dut ekonomikoak, baina ere agintariak hor barruan sartuta egongo daz, baina ez dakit, ez da bakarrik, ez da proiektua egin nahi izatea, baizik eta herria entzutea, da galdeketa bat. Baina horren manduzu nik uste Maialen klabe bat, ez da, interesa ekonomikoak egongo dira. Ze gertatzen da, kapitalismoaren fase honetan, ekonomia konsideratzen da ez dakit jainko bat, eta gainera jainko bat boderetsuen mesedetan jokatzen duena. Ekonomia bere horretan da herritarron zerbitzura egon behar den arlo bat. Ekonomia zer da herritarrak bere premiez osatzeko edo laguntzeko zientzia bat izan behar du ekonomiak. Espaldin bada herritarrontzako norentzako da ekonomia. Orduan, ezin da pentsatu ekonomia jainko greziarrantzeko jainko badala, herritarra zigortzera eta aberatzago egitera datorrena. Tamalez hori ikusten dugu. Ekonomiaren konzepzio kapitalismo atzeratu edo berantiar honetan da halako bat, ematen du jainko greziar badela guztien gainetik eta gu zigortzera datorrena, ridikulua da.
Guardia Zibila, ekonomia konzeptu hori, horiek gauza horiek dira erabat desfasatuak. Eta Euskalduno gainditu behar ditugu. Beharko dugu geure antolaketa propioa, eta Guardia Zibilak eta ekonomia zentzu horiek eta magnesitas, esango dut. Alako zerak kanporatu seguruenik hemendik, ez da. Ez dakit paralelismorik egin daiteken agian berriztagarrien aferarekin ere, proiektuak inposatzearekin lotuta, galdeketak egitarekin lotuta, ereduak direlako, ez, azken finean kolokan daudenak, zabortegiekin ere, eredua ere nahiko agerikoa da, eta Zaldibarrekin lotuta ere, badago albiste bat egunotan, horixe da Durangoko epaitegi bat, Laukako ingurumeneko 3 teknikari ikertzen ari dela, hain zuzen ere Zaldibarko zabortegiaren erorketarekin lotuta, prebarikazio delitua egin izana egotzita. Udan Arbiok emango digu informazioa. Durangoko epaitegi bat Eusko Jaurlaritzako ingurumen saileko 3 teknikari ikertzen ari da Zaldibarko zabortegia 2008ko otsailaren 6an ereiztaren auzian zuhurtziagabekeriaz prebarikatzea egotzita. Ingurumen arloko 3 teknikari horiek deklaratzera deitu ditu epaitegiak 2023ko otsailaren 28an. Teknikari horiek esku hartu zuten Berter enpresari 2011ko martxoaren 24ko ingurumen baimen bateratu eman zitzaionean. Baimen horrek 2007ko urtarrilaren 22ko IBBa eraginkor bihurtu zuen eta zabortegia ustiatzen hastea ahalbidetu zuen. Era berean 3 pertsona horietako bati deitzen zaio 2017ko ekitaldian programatutako ikuskapenetan parte hartu duelako. Gaian sakonduz Zaldibarko hondamendiaren inguruan 2 prozedura judizial egon dira. Lehenengoa Luiziak harrapatutako 2 langileen heriotzagatik. Hori 2021ko irailean itxi zen, fiskaltzaren eta inputatuen arteko akordio batekin. Berterrezelglin zabortegiaren enpresaren 3 arduradunek beren gain hartu zuten heriotza horien erantzukizuna, 6 hilabeteko espetxe zigorra onartuz eta hildakoen familiei kalte ordaina emanez, eta horrela kartzelan sartzea saiestu zuten. 3 akusatuak enpresako jabea Jose Ignacio Barinaga, gerentea Arrate Bilbao eta ingeniari burua Juan Elosegi ziren. Bada bigarren prozedura judiziala ingurumen eta osasun publikoko ustezko delituei dagokie, eta esan bezala otsailean deitu dituzte deklaratzera Jaurlaritzako ingurumen saileko teknikariak. Horixe, Zaldibarko zaborterekin lotutako azken berria, erantzukizunak argitzea aldera, pauso bat hau, nola ikusten duzue? Bueno, nik uste dut oso interesgarria dela, ikerketa horiek eta inputazioak ere hor mantentzea eta argitu behar horri eustea Durangoko instrukzio epaitegiak, ze azkenean Durangoko instrukzio epaitegia da horren atzetia bilena, eta noski beharrezkoa da, ezinbestekoa da. Gauza batzuia ari dira argitzen nik uste dut, baina beste batzuk oraindik ilunean daude. Bueno, 3 teknikari daude inputatuak, 3 Jaurlaritzaren zerbitzukoa dira, eta kontseilaritza konkretu batekoak, eta nik galdetu egiten dut, Iñaki Arriola kontseilariak hasieratik bere burua izkutatu egin duenak, ez dauka hor erantzukizunik penalak eta politikoak, ze bere arloko 3 teknikaria dira, izen deitura agertzen dira, gainera inputatu bezala Xabier Galdos, Carlos Luengo eta Idoia de la Vega, ez da? Ja datu konkretua dira, horiek argitu behar dute, beste elementu bat oso kezkagarria, eta da, ingenieritza proiektu bat egon zen, Zaldibarreko enpresa horrek, Berterrezelglin horrek, egiteko zabortegia, eta gero nunbait, dirudienez, da hori aztertu behar da argitu, baina gero enpresak, beste enpresa bati, hau da, Berterrezelglin horrek, Geiser izeneko enpresa bat kontratatu zuen, moldaketa egiteko. Eta bitarte horretan, Geiser enpresakoek aldatu egin zituzten baldintzak, hau da, okertu egin zituzten baldintzak, segure baldintzak, eta horren ondorioz, seguruenik gertatu zen egoera larri hura, ez da. Ordan, hor ardura oso zehatza daude. Geiser enpresa hori bera ere deitu dute argitzera, baina persona konkretu hauek ziren, hain justu, prozesu hori ikertu eta begiratu
eta aztertu eta ikuskaritza lana egin behar zutenak, Eta orduan hori argitzea ezinbestekoa da nik uste dut. Aurretik egon, ala ez egon den bezala akordio bat, fiskaltza, eta da hain justu ere hor, modu tamalgarrian hil ziren bilangileen familien artean, da Alberto Zarauz eta Joaquin Beltran, ez da gogoratzen dugu. Bueno, hori egon edo ez egon, baina hemen fondoko arazoa da, ze gertatu zen zergaitik, gertatu zen istripu hain larria eta inbeste eragin izan duena, ez da, eta nortzuk diren errodunak, teknikoki eta politikoki. Nik uste dut, Iñaki Arriolak ere, oraindik orain, epailen aurrean edo herritarren aurrean esplikazio asko eman behar duela. Lakuako hiru teknikari horiek ikerketapean, eta bien bitartean Eusko Jaurlaritzak itxitzat eman nahi du auzia. Bai, hori da, eta falsan urtean izan dako auzia berdina pasau zanez, akordio batera heldu ziren familiarekin, 6 hilabeteko kondena onartu zuten, familiai indemnizazio bat eman, eta ez dute kartzeleik zapaldu, honekin nire ustez berdina egin behar dute, Zaldibarko hondamendia izan zen kristoneko, ez bakarrik txapuza bat, baizik eta gaiztakeria eta maltzurkeria. Ni egon nintzen bertan 3 aldiz, fanintzen zabortegira, bertan kubritu dana, familiekin egon, eta langileekin. Eta langileek zekiten zer pasatzen ari zala, zekiten euren bizitza kolokan zauela, oso larria zala bertan lan egitea, baina hala ere, niri izaten zidaten, eske, lan egin behar dugu, gure familia mantendu behar ditugu, etorri behar gare egunero, hortaz, zer egin, zein da hemen, zein dauko ardura, nire ustez, ez bakarrik teknikaria, Karmelok esan dagoen moduan, Jaurlaritza erantzukizun piloa dauko, eta nahi dauena da, beste horria pasa eta hau ahastea, baina ezin da hori hartu. Bai, Carmelo. Bai, gero, hombre, herritarrok zorionez baditugu beste baliabide batzuk, eta gobernuek, administrazioek eta epaitegiek ere utz egiten digutenean, beste bide batzuk, kazetaritza izan daiteke bat, erreportaiak batzuk oso onak egin dira, kasu honetaz. Eta bestea da, pentsasazu, antzerkia bera, ez da, igande honetan, nik badut asmoa joateko Arriagara, ze hondamendia antzeslana aurkeztuko dute, da entzunda daukat oso bikaina dela, da kasu honetan oinarra izan da, Zaldibar kasuan, hondamendia igandean Bilboko Arriaga antzokian, ez da. Nik uste dut, bide asko daudela azken finean, herritarrok espadugu arbitrarietatearen mende bizi, bide asko ditugu, eta bat antzerkia izan da beti, eta gaur egun ere bada. Beraz, hori posgarria da, ze horrela mantentzen da, kasu larri baten memoria eta errebindikazioa ere jende artean. Hainbat, era desberdinetan, gorpuzten den auzi bat, dela argi dago, auzitegietan jarraituko dugu, Lakuako hiru teknikari horiekin zer gertatzen den ere ikusteko, eta nola ez, jarraipena emango diogu gaiari ere. Eta solasaldiaren amaierara heltzen joateko, osasungintzaz ere arituko gara, badakigulako, ikusi dugulako, ez dela soilik Euskal Autonomia Erkidegoko, eta Euskal Herri mailako auzi bat, Espainiar estatu mailan, Madrilen ikusi dugu zen nolako manifestazio erraldoia egin duten asteburuan zehar, osasungintzaren publikoaren alde, eta honi buruz hitz egin genuen atzokoan, Inigo Adorizeldiario.eseko kazetariarekin. Eredu baten kontrako manifestazioa eta beste eredu baten defentsarakoa, ez? Hain zuzen ere, orain dela 15 urtetik ona Madrilen bizi dugun osasungintzaren privatizazioaren aurkako mugimendu bat, eta baita ere osasun publikoaren defentsarako eta guztion osasunerako eskubidearen defentsarako manifestaldi bat. Egia da gaur Ayusok ikusi duela hau ezkerraren mugimendu bat bezala, bakarrik ezkerra errefortatzeko edo indarra hartzeko mugimendu bat bezala, baina nik uste atzo ikusi genuen manifestaldia deigarria izan zela, adibidez ez zela egon alderdi politikoen banderarik, ez da beste simbolorik ere. Zer nabarmenduko zenukezuk Maialen asteburukoaz?
Madrilen alako manifestazio bat egotia oso garrantzitsua izan da, ez? Baina guk euskaldunok ez gari bakarrik Madrilera begiratu, ez dugu bakarrik Madrilera begiratu behar, hemen berdina pasatzen ari dalako. Igual ez hain larria Madrilen pasatzen ari den moduan, baina hemen tentzio modelo berri bat sortu nahi dute, non lehengo medikua telefonoz atenditzen dago, eta hori sortzen ari da, niri pasau jat, ni medikura fan izan behar nauen onjala 2 aste, eta lehengoko kontsulta telefonoz izan zen, bai, hori da, eta niri analize batzuk egin behar zidaten, eta analizi horrek telefonoz lan egiten dira. Eta nire medikoak esaten zoztan eske bai, hau ezin da, etorri behar zare, baina noiz, horrengoko hastian, ez? 2 aste itxoen, gero proba batzuk egiteko, eta lehengoko atentzioa zelan izan bida telefonoz. Ez dakit, ezin da ulertu, ez? Eta horregatik pasetan da, ez? Euskal Herriko medikuak eta enfermerak faten die, ez atzerrira edo beste leku batzutara bere lanak egiteko, ez bakarrik atentzio modelo honengatik, baizik eta luren prekarizazioa eta luren lanarengatik, ez? Ayuso hori buruz asko hitz egiten da, ez denolako eredua esartzen ari duen, baina zer gertatzen da Osakidetzarekin, ez? Aspalditik ere dabiltzarako, gizarte mailan salaketa hori eredu privatizatzaile baten aldeko apustu argia badagoela, esaterako adibide bat, ez? Egunotan, ez? Usansolo ospitaleko hainbat mediku kaleratu dituelako Osakidetzak edo Basurtun bertan gertatzen dena ere, erietxeko 38 mediku eta buruetatiko 36 izenpetu dutelako idatzi bat, neurriok errak daudela salatzen, eta mediku falta eta erizen falta gerikoa dela ere esanez, ez? Medikora joaterakoan ere ikusten da argi, zenolako egoera dagoen Osakidetzan. Bai, begira. Nik uste azpimarratu behar dugula Madrileko Ayuso da hemengo EAJ-aren administrazioaren inguruan paralelismo nahiko urbila daudela. Hau da, PP eta EAJ beraz, bere gestio politiko-administratiboan, paregotasuna handia dituzte. Beste esaten da orain hezkuntzan segregazioa gainditu behar dela, osasun sisteman segregazioa gero eta handiagoa da. Hau da, elikatu egiten dira Madrilen eta hemen bietan klinika eta osasun sistema pribatuak. Hau da, selektiboak, garestiak eta jentea segregatu egiten dutenak, dirurik ez daukana da medio horiek ez ditunak, edo printzipio argia dituenak, ze osasuna eta hezkuntza publikoak izan behar dute, ez dago eskandalo gutza da osasuna pribatu egitea, eta beraz segregazio hori egitea. Hemen ni galdetuko nioke Jaurlaritzari, aizu, hemengo osasun arreta behar duten herritarren artean zenbateko portzentaia da gaur egun osasun sistema pribatura doana. Hemen gauden tokitik oso hurbil dago makro egitura pribatu bat, IMQ, ez da? Bilbon oso ezaguna da, igualatorio mediko kirurgiko deitua. Zenbat bezero ditu? Nik esango dizut, 400.000-tik ez urrun. Hori eskandalua da. Zergaitik gertatzen da, osasun sistema publikoak ez dielako, Maialen berak azaldu duen moduan, asistentzia nahikorik ematen. Ordan, Ayuso eta hemengo EAJ-aren osasun saila ez daude oso urruti. Da hori oso kezkagarria da. Da joerak hemen ere alakoa dira. Klaro, medikoak gero erantzuna beti ematen dute berdina, bai Ayusok eta bai hemengo arduradunek esatut, ez dago mediku nahikorik. Eta medikoren bat badago kontratatu egiten dugu orain bertan. Bai, dani galdetzen diet, ze baldintzatak kontratatzen dituzue. Badakizuen Madrilen manifestazio erraldoi bat egin dute, hori egin aurretik eta horretara joan aurretik nolako datuak agertu diren, esango dizue, gaurko prentza Madrilen, pediatra batek, emakume bat, mediku pediatra esaten du. Kabo, deitzen gaituzte gorria garela eta alperra garela. Begira, nik pasadan ostegunean 67 aur atenditu behar izan dituen. 67 aur egun jardunaldi batean. Zer da hori? Orduan, maltratatu egiten gaituzte. Maltratatu, medio hori gabe gabiltza. Eguneko 30 pediatria zentro plazetatik Madrilen bete gabe daude. Eta eguneko horietatik gehienak eguneko 20 bete gabe geldituko dira
in eternum. Orduan, hori da, ze sistema dauka Ayusok, da Ayusotarre pribatua. Eta hemengo aberatzek ere gerota gehiago pribatua. Eta jenteak ordaindu alduenak, ordaintzen du zergatik osasuna oinarrizko elementua dalako. Hori errebisatu behar da sakon. Ez da morala, ez da inola ere legitimoa osasuna eremu pribatuan tratatzea. Ze orduan dago aberatzentzako osasuna, eta abandonoa aberatzak ez garen entzako. Nik uste dut hori eskandaloa dela. Egunero, ikusten delako, zenolako zerrenda luzeak dauden, zenbat eta zenbat paziente dituen mediku bakoitzak erratioak nolakoak diren, lan baldintzetan oinarrituta, gero zerbitzuan ere isla zuzena badelako, ez dakit nola ikusten duzun gaia Maialen norabide aldatzeko, protestak duela urte egiten direlako, eta geroz eta kontsentsu handiagoa dagoelako gai honetan. Gainera, Carmelok esan dago geroz eta pertsona aberatsak pribatura faten die, eta ez aberatsak ere. Adibidez, Mondragon kooperatibako langile guztiak daukien mutua pribatu bat, eta ez dakit zenbat pertsona diezen, baina piloa, nik gertu ezagutzen ditut piloa, arrasatekoa izan da nire kuadriako batzuk faten die, eta eurak esaten dute, bertan atentzioa hobea dagoa, eta nire enpresak emate oportunitatea, orduan, zer egiten ari gara? Osasungintza publikoa dana guztiz desmantelatu, eta gainera, jentia gure dau pribatura fan, hobeto atenditzen dietelako, eta hori oso larria da. Claro, arazoa da logika horretan, nik hola dela ikusten dute, eta arazoa duzu Maialen. Problema da, logika horri jarraituz ze mundu mota egiten ari gara. Gerota gehiago ikusten dugu oinarrizko diren elementu sozialetan, hezkuntzan, osasuna, bestea beste, bi mundu sortzen ari gara gizarte honetan. Hau da, bata aukera hori daukatenen mundua, beti izango dira gutxienak, aberatzak edo esainari batzak gutxienak, eta gehienak aldiz gero eta baztertuago sistema horietatik. Hau da, begiratu estatu batuetara. Estatu batuetan gaur egun daukaten arazo larrienetako bada sistema kapitalista basati hark, neoliberalismoa deitzen denak, egin du gizarte bat, non jente askok eta milioika personak ez daukate osasun sistemarik. Eta orain, keskatuta ari dira ikusten horri soluzio bat eman behar zaiola. Eta demokratikara ez dute lortzen osasun sistema universal bat instalatzea. Hori nahi dugu eredu modura, horrantza, hemengo eskuinak eta Madrileko eskuinak nonbait horra eraman nahi gaituzte. Da nik uste hori sozialki kriminala dela. Ze jente asko hil egiten da, baztertu egiten da, eta hor amaitzen du, ez da? Sistemari gabe, osasun sistema egokirik gabe. Medikoa berai zorionez Euskal Herrian konturatu dira. Eman diran datu horiek oso esanguratzua dira, ez da? Gehiengo absoluto batek protesta egin du. Hor, gauzak ez dira beti errezak, hori ere esan behar da. Ikusi duzue, basurto gurutze eta hor debate badagola, hain zuzen ere bihotzeko zirugia eta nahi dutelako basurtotik gurutzetara eraman, eta hori, eta orain epaile bat sartu da tartean, eta eman du erabaki bat kontuz, epaile horiek egun batean ematen dute zure aldeko erabakia, eta urrengo lau egunetan guzti zure kontrakoa gogoratu Euskal Izenekin dainbat datuekin gertatu direnak. Nik ez dut uste guk geure etorkizuna halako epaile baten eskutzi behar dugunik. Baina herritarrok bai egin behar dugun mobilizatu eta apoiatu erizainak, medikuak eta arrazoi oso esatzen dutenak. Gurutzetan nahi duzu bihotzeko zirugia egin egizu, baina eskendu horretarako basurtukoa, eta hornitu basurto, eta hornitu osakidetza guztia askoz ere bitarteko gehiagorekin. Bai pertsonak eta bai baliabide teknikoak ze behar du. Eta ez hasi, orain hasi duzuen bideo hori, hau da, ez guke telematikoki egingo ditugu konsultak, aizu zer da hori, ez da? Lehenengo baldintza da, zuzena eta hurbila izatea konsulta, eta behar duenak, gaixori dagoenak gutxienez, mediku bat aurrean izatea eta erizain bat, baina mediku bat beti ere, eta lehenengo diagnosion bat, eta gero tratamentu bat izatea. Hori da bizitzan oinarrizko elementu bat, da hori hemen ez dago bermatua, da hori larria da,
Ze hori ez bermatzeko arrazoipideak ideologiko eta politikoa dira. Eta da, bi kasta sortzea gizarte honetan, hori onartezina da. Aberatzen kasta, eta gero gehienok, hor utzita, ez da? Eta gizarte individualistaren isla ere ez, zare publikoa ez dago ala moduz, baina naz ni aldu dala zare pribatura, eta bien bitartean, behintzat, badakit dena den, eta egunen baten aldatuz gero, iriziz aldatuz gero, hori izango dudala osasungintza publikoa ere badazpada, ez? Agian hor ere egon daiteke gakoetako bat, ez? Soilik osasungintza pribatua izango bagenu, agian buelta gehiago emango genizkioke gaiari. Hori da. Niri gustako jaten jakitea Eusko Jaurlaritzako zein batek paten diezen hospital publiko batera, ez? Madrileko eskuinak, ez esan dago, ez adibidez ikusi dagoela manifestazioan Almodóvar, ez? Almodóvar dela osasungintza pribatura jaten dan aktore bat, eta gero manifestazioan egon da, ez? Nire gustako jaten, alako posibilitatea euki pribatura fatia eta publikoa defendatu, ez? Berdin da, ez, aberatsa izan, edo aktore famatu bat, edo dirua izan, edo aukera izan, ez? Mondragonon kooperatibako langile bat izan, eta esan, nik badaukot aukera fateko pribatura, baina publikora fangonaz, publikoa defendatzen dudalako. Hori ikusten badugu eta hori egiten badugu, igual gauzak zertxo baita aldatuko dituzke, ez? Hemen nik uste ez da interesgarri bat dago, eta gaur ezingo dugu agarrutu, baina bai elementu batzuk argitu, ez da. Begira, esaten duzun horretan badago elementu kontradiktorio bat. Noski, zemat eta sistema gehiago, mediku gehiago eta aukera gehiago izan, herritarrok posago egoten gara, ez da? Eta inkluso mediku honek esan didana, ez bana ez guztiz fidatzen, beste baten gara noa, eta hau, publiko-pribatu jokatzen du biekin da bar. Kontradizio elementu importantea daude hor. Pribatua, hau da, negozioa, osasuna negozio bezala, azken finean pribatu hori da, osasuna negozio bezala kontzieratzen baduzu, da horretara sarrera irterak eginda ere egiten baduzu, ari zara kontradizio hori modu negatiboan elikatzen, hau da, pribatua gero eta indartsuagoa da. Hau ikusi izan da hemen oso argi medikuen jokabidean, ez da? Mediku askoren jokabidean. Begira, urteak eta urteak izan dira, da hemen ikusi dugu osasun sistema publikora joan behar izan dugunean, da batzutan kasularriengatik medikua berak esaten zigun, begira, hemen ezin dut, baina etorzetez nire konsulta pribatura, eta emango dizutan zera tratamentu zera. Eta are gehiago, konsulta pribatu horiek eurek teknikoki baliatzen ziren askotan sistema publikoaz. Da esaten zizun konsulta pribatu ordainduan, esaten zizun, begira, joan zaitez datorren astean basurtura, nik handauka konsulta eta han ikusiko dugu, handagoen teknologian ikusiko dugu hori, eta ekografia eta bestea, ez da? Ordan, hori, klaro, oso jokabide maltzurra da. Begira, gu irakaslea ginen, da irakasle ginela, eskatzen zitzaigun arrazoi osoz, erabateko dedikazioa, esklusiboa izatea. Eta ez ziguten kontratu egiten, ez bagenuen sinatzen dedikazio esklusiboa zela. Zergaitik ez da eskatzen hori medikui, zergaitik ez da indartzen osasun sistema publikoa mediku eta erizain ondo ordainduak, ondo baliabide teknikos eta ordutegiz eta lanez eta ondo, baina esklusiban. Eta ez gero alboan klinika pribatua daukatenak eta negozio egiten dute publikoan, da are negozio handiagoa pribatuan. Nik uste hori kontradiktoria dela. Nik badakit aberatza bakarrik ez doa zela IMQ-ra, baina ni neuke adibidez aukera izan dudan arren, ni printzipioz ez du nahi IMQ elikatu. Ze uste dut horrek bazterrean usten duela populazio gehiena. Da txarto egiten dudala, nire ustez, gaixorik egon da ere txarto egiten duela. Nik exigitu behar dut sistema publikoan behar bezalako asistentzia izatea, uste honik. Gertatu zait... Ikasmelo amaitzen joan barra, Bai, honekin amaitzen du gertatu zait, mediku jator bate gainera publikoan esatea begira, hemen kriston zerrenda dago, itxaron zerrenda dago, da agian zuk ikusi, baina agian ekografia hori egin dezakezu pribatuan da etorri konsultara. Halako kontradizioa daude, nik ez du nahi sistema pribaturik, kaltegarria da guztiontzat.
Kontu interesgarriak, solasaldi honetan ere aipatu ditugunak beste egun batean jarrituko dugu gaiarekin nahi baduzue. Eskerrik asko, nola ez beste behin gurean izateagatik Maialen Ferreira eta Carmen Lolanda.